Vicenta Totorica. Hola, Gabón. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Vicenta. Los nervios. Nervioak, ez? Zuzeneko nervioak. Arratsaldeon, arratsaldeon. Beste da, hor begira dauzkagun guztiek esango dute, oiek ari dira, trampan bainere. Nire family joinko panto da begire. Bai, baina direktoan ari gara. Ederto, eskerrik asko. Vicenta, kontatu, zure kontua. Nire kontu eda, nik ber oin 12 urte, en el 2002, Caja Laboralak ni engainatu iuzte. Eta niri kenduzten 18.350 euros. Todo esato. Enu iguzurri papesaten, egizantuek. Eta niri egundo ez duzti esan zer paseuzanan. Bosturterako zala, bosturterako. Nik folletue emendeket poltzan itxiot. Bosturterako, eskatzen izendote, eta ne, Vicenta, hori ondo dekozu. Horreke, zer hon emoten dau, hori ez isu honiokenetara, hori ondo dekozu, buelten jetxera. Zeni, Caja Laboralien egonaz, 50 urte inguruen klienta. Zedikoa 78 gane ganien. Aprilien, el 5 de abril, 78 años. Enaz gaztie, niri gauzak itxik afetutuzte barruen. Eta beti ongenaz, engeinute 10 urtien. En el 2012, gauk alargun noturen konjuntetan gariena, basarrilek urteneko, bakarte talditxo bat, kafetxo bat hartu, eta gauz de bike sabien, ukusi duzue Caja Laboralien zerre honegun dan da, ez. Ba, papel bat egon da Caja Laboralien eskeike, kanpo kaldien da. Zerri bintzen izendo bata. Caja Laboral, pagame lo que me debes preferentes. Dordureko entzunde Espainia barruen preferentes izena, zer dan bez? Ixena, ahi ba, hoxete da nigirik ordekoan diru eta egun duztien esaten. Bueno, etxera noienien alabieri jokutze timbrie, durengon maiztara da. Da jodutze timbrie eta Carmen Rosa, hoxeta, hoxeta, ama, buruti zauz, hori zelan ingutzue, berrogetak aurtietan bertan, klienta, danak zurumieti esen morokuek. Danak, eh? Eta hori esilik isen ama, ez eus ondo burutik, pentseti ebe. Bizar jaideko zu, Julioen ez dugu eskolarik. Bizar jaideko zute, ba, juen ingoara eta entero ingoara. Esan da bienetik juen inbiu. Juen gara eta erdi jartu, da beste erdi jegaldu. Pentseu ez. Alabi epezez, da neu pezez, ba, etxera. Orduen azizan hori bunoi. Bueltaka. Beraz, Vicenta, 2002an, zuke... Ipini. Artu zen dituen, ekarpen hauek, subordinatuak... Bueno, nire lekuetan ipintzen dago obligaziones, bebai. Ja, 18.000 euro. De todo pone. 2002an, 18.000 euro. Bai, 18.350. Eta 2012an, jabetu zinen... Kalien entzunde. Ja, tratua eskeniz izuten, erdia jaso eta erdia laga. Bai. Ezezkoa esan zenuen. Bai. Eta, ja, 2014an gaude, kaltetuak elkartean zaude. Bai. Ondo dakizun bezala, aurreko asteetan izan dugu BBVA-rekin ekarpenak. Kulpi botautze BBV-rik epagau inbida, belez, eutzo, juezak. Ja. Bai. Eta? Eta gu horrezkar egon. Ez, bai. Kaltetuak inun bezkeu sartute. Ez, baina, bauzue asmoa paitegira joateko, edo ze asmoa aukazuzuk orain? Beste zereginik espadau, dedi hor jumbiko du. Piskaten itxaraten gauz. A ber, informazioan al konsumidorren bibiltenaz, eta bankora bejuetenaz, eta beti baina danetan luzetu eta lezetu. Baina espadau, bestetik inunetorririk, dedi hor dano patera jumbiko du, abogo matera. Piska begitu, a ber, zer kostako jakun, gure kostuek. Ze, klaro, lehengo da, bota bidozune diru hazeik eran. Gero bota bidozu zure interesak. Gero pago bidozu abogaue. Gero pago bidozu prokuradorie. Eta gero horiek ipiniko zuen zera interesak. Aber, zer gelditzen dan. Eta gero komisinue abogaue zenbat erueten daben. Osa, asko estudio bida, ze, gure diru egaldituleik ez bapesen gine. Horre paguek. Oin, banokoz, 1.000.000, eh? Basati bajanarren gelditzen jate. Baina nire diru egeldituko leitzu eze bezien. Eta ari segitzi duz, itxaroten. Aber, zer egiten duz. Deu egiten duz, egoazten guztizetan hori, kaltetuetan ez deusen entzako, etorteko. Bilbona, zer era, ala plaza triangular. Egoazten guztizetan, 12etatik ordu bat etara. Han alkartzen gara. Bizerdeku en los salesianos. Bilbon, salesinotan deuzton, reuninue.
egoten gara jente pilo unti bat. Unti bat. Kabidu ezin eleko esaltz kuadrilan. Oin, borronaz, borronaz. Jose Manuel Urki, gai hau zer esan asko ematen ari da? Bai, bai, bai. Kontsumitzaile elkarte danok ere, abogatu danok gure artean harremana ditugu, estudiatzen ari geha, baina oso zaila da, eta gero, Andrak esaten duen moduan, kostua da dagoz. Epaitegira jutea ez da gratis. Ez da gratis. Jutezea, eta agian ondo ertetzia dago, baina ez ez, eta orduan kosta daude, eta banketxeak eta gabinete juridiko zona dituzte. Baina danatauz, isilik, danatapetan, politiko guztizek, gaur esan da bine gurkuluk, herri batasunako gauzak ez dizela soluzionetan isilien. Guriek zelan soluzionetan die, isilien ala berbainek. Gaur entzun dut hori irurtan, eh? Inigok esan dau. Isilien ez da soluzionetan. Estoi de acuerdo. Baina gugoz, en la plaza triangular, dagugan ez dator Euskal Telebistarik. Ni behuetenaz, durengotik. Euskal Telebistan zaude orain. Bai, baina Bilbon egundo bat ez detorri. Askotan hitz egin dugu, Bixenta, gai honetaz. Guk botuek emoten duz, baina gu inok ezkaitu salbatzen. Eta ni izen arbeti pazifiko, da nire humiep ebai. Egunto saltzabatzen ezin nongo nire humiek. Ni gitxiau. Bakie eta bierra, eta batabestei lagundu. I tener personalidad, da batabestei lagundu. Porque el momento que estamos aquí, somos el segundo de la Unión Europea los más corruptos. Grezi jaturrengo Espainia, Espainia bizki jeben dau. Ero Gipuzkoa, Euskal Herria hor dau. I mentres que no se... Euskaraz berroain, dixenta, faules. Bai, baina erneketan pantetan hasi errei besti puten. Baina ez bada hau korruzinu eus soluzionetan, gure gaztetxuek txarto bidabe. Segolan ez zilike konsentido. Banku guztizetan azartute. Gureine bankero, juezetan zartute. Dadan atauz... Está pasando cali en paz y tan con una sonrisa en la boca como si serían dioses. Zurize, ¿se ya tenéis sus saludos izquizunak? ¿Saludos izquizunak? Bai. Es veracurdabena, niri estu zarturek. Nikande que lehen gemuneko folletue, quinto año. Folletue deke niketxien, da fotokopisak etarata bebadekuaz. Bat, emintxe poltzan bebadeke. Ase, ase. Quinto año. Quinto año jeintxine pasosan, baina gaur besteke tirurik. Eta ni tiru ebiot ontxe, eta ez negoitik ez dut inbiar bakarri perba. Inbio perba nire lagunek eitik, nire kaltetuak. Ze nire kaltetuak ekin zemiek hipotekak epagau ezinik, porque parora joen dieselako. Eta beste zengo zer deuelako, ero mediku bat, ero andra bat, ero zila de rueda bat. Eta guk biut dirue ontxe, dadanokara sarrak arrapo guzkunek. Da, sarrak diru oin dio, gaztetan indu fin, oinekuiteko, orztu ez duin, doztantzin begitu niratzera. Angauz dana sarrak, batak agine falta, bestiek ulier zurize, bestiek erdi zuri erdi baltz. Ez, persona sarrap etzen join bidiez, segauk guin hartu neltzogu hau, oin gaztiek, baina guri belagundu doi eskuela, ez danak isilik egon, eta isilik ez da konpontzen, ez da konpontzen, baina guri ebes, taputez, losabakanein bota eskirolan danatoi ez ondo. Eta nile lengen gaine ustien, oin zango peste bat obi hue. Me jaime parkatu, parkatu, porque estoi enfuerika. Bai, bai, esan barrik ez daukazu. Bueno, ni hazin etxen, bantin Banko Espainiara, bestien informazioan al konsumidor zemen honetxen inigoaz, urkullugaz. Inig urkulluk nira labiegaz ez dut izate dut. En filologia bazkan ja. De mintxego honetxen. Baina segi, segi kontura. Bueno, bai. Inig urkullu gaur egun bakizu, lehen dakaria da, eta... Bai, lehen dakaria, baina niri ez dakitan. Zenibraz berberazonaz, izuzten informazioan konsumidorera kueteko. Baina hori xentzen oin urtebete, ero urtebete terdi. Baina, hemen dau. Ja. Bueno. Gero, arrezkero etorri jate kaja laboralekue. Izen abezan inbiot, porque ez tegen lotzarenik eta. Julen Mendizabal, elorri joan bizida. Da, duren gondau kaja laboraleien. Etorri jaten etxera. Da, etxera ez, deiki usten telefonotik. Bixenta, etxera junbio, zeua zonbiot eta. Nigaz, zetako, ba firma bat ero beste. Baina firmeik ez dugu, diruek arri xute firma ubingutzu. Baina diruek arri. Ez, ez, ez. Bai, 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 dedi hor, juen inbiot, juen inbiot. Bueno, ba, ez, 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 eta, bai, badatorrela.
Bezan zen, baina nau nire etxien, nau alabien etxien, zen nire umi eta toz eskolatik eta nik amama moruen bezke jetik nire. Eta etorri zen, Bixenta? Etorri zen, ja. Firme barik eskapaba ben, porque no le firme. Baina nik, kaja laboralin betik ibilinaz, libre eta bigaz. Zen nire errenta txoma paukindot, eta errentiena eta nire gora berena. Bai. Eta nire errenta dune esan abenez, ba, oin ernego txue baneken eupe barruan, da kendin biotori libretioi. Ja. Juen etxenien mostradorera, kentzen nire libreta bat eta bat argelditu bakarrik, ba, han azpikikonko ziren timbriek, nik ez dakit joren barri, etorri zan Julen, papelak inde, han bota bezan papelak aurrien da, ni egon etxen, kon Iko Balzeta, Dioni Iko Balzetas. Bai, baina, eta ze pasatzen. Da, are papelak firmetako. Bai. Baina, bank, libreti ekentzeko, honek firmo bioaz da, bai, firmo bin biozuz. Baina zelan hori, bai, bai, ez ebesta pasatzen, Bixenta, ez ebesta pasetan, baina horretan no firmo biozuz. Da, oin firmo baz, papelak firmo biarren zen abezenak, Jaime. Eta, oin, ongonaz, ez dakit neuk, baina neure ustez deket, oso, barruen mina hundize, arixek gero eta gogorra guipiñe bazela. Como para siempre, torre, corre, porro guero, nik eusket erderaz ezin izkizu esan. Como ja. Para siempre diese el horre. Eta abokatur ematekin edo itzegin duzu, esto edo? Ez dotein berbek. Ba, berbek inberko zenuke. Ba, ez dotein berbek, abogaz. Baina nire buruen deketo ixe mino, jorri xeiten hau apurtute. Ja. Ekarri papel pilo bat eta ni pentsonaren bak jarako zala, bak jandake libreti, Ez dote esaten guzurri. Libretan dau, la baja la fecha. Da ni firmo nasen papela kando ez firmea, ja. Iguelak. Jose Manuel, kasu hauetan, ze... Hombre, guk... Hoxe deke pilurre. Bai, azkenean, kaltetu asko jende dadetua izan da. Informazio falta izugarria izan da kasu hauetan. Eta guk oin eskaintzak egiten dira zenian eta hau aldaketa, hau akzioak emango dizut, zerbait eta tal. Guk beti jende danari eskatzen dugu, bueno, ba, hartzeko dokumentazioa, banketxetatik ertetzeko, eta ba, informazio eske juteko, ba, kontsumitze kartea, abokatuana, edo alduan lekura. Informatu, ikusi, zer sinatu behar da, eta gero konforme baldin badu, sinatu. Eta ez baldin badu konforme, ba, banketxeari edo kajari ba, reklamatu edo zerbait egin.